Agurtardi, ikusle estimatu hori, orain honetan erakutsi nahi dizuet nola deskargatzen den audio fitxategi bat, edo bideo bat ere izan daiteke, jakina, YouTubetik, Vimeotik, edo horrelako beste bideotegi batetatik, ezta? Eta horretarako, lehenengo eta behin, hautatu behar du onlineko zerbitzua, doaneko zerbitzua alegia, aukera ematen diguna, YouTubetik zuzenean deskargatzeko bideoa edo audio fitxategia esan bezala. Nire ustez honenetarikoa Click Converter da, clickconverter.cc elbidean dago, ona hemen ikus dezazuen zenbat posibilitate ematen digun zerbitzu honek, YouTubetik, SSik, Vimeotik, Daily Motionetik, Metacafetik eta abarretatik ere deskarga daitezke bideoak, oso ahaltsua da, nahiko aukera handiak ematen dizkiguna inzuzen, eta horretarako ikusiko duzue oso simplea dela operazioa. Beraz, hauta dezagun bideo bat, kasu honetan joan gaitezen nire YouTubeko kanalera inzuzen, eta YouTubeko kanal horretan hautatzen dugu hemen Novorossia izeneko bideo zerrenda daukat, musikaz beterikoa, bideoklipak dira, lehenbizikoa ardezagun, Save Donbass People izenekoa, behin hautatu eta gero, egin behar dugun gauza bakarra da hain zuzen elbidea hartu, goitik edo elbide laburra, eta horretarako partekatu hemen azpian daukagun aukera hori partekatzeko, eta agertzen zaigu hain zuzen elbide laburra. Galdera ikurra dagoen erarte hartu behar dugu, ze hortik aurrera ez da beharrezkoa, ze hori da zerrendako bideo guztiak hartzeko. Kasu honetan guri bat baino ez zaigu interesatzen, beraz, kopiatu egiten dugu elbidea, kanta horri dagokion elbidea, Save Donbass People izan bezala, eta clickconverter.cc horretan sartzen dugu elbidea. Orain esaten diogu MP3 formatoan nahi dugula, modu automatikoa hautatuta daukagu, nik normalean beti daukat hori hautatuta, eta gero bihurtzeko hasieratik amaierara arte. Hortaz, behin hori egin eta gero, aurrera, esaten diogu aurrera egiteko, eta sistemak ikusiko du non dagoen bideo hori eta posibilitateak deskargatzeko. Beraz, dagoeneko ja multimedia ikusi du non dagoen eta zenbat aukera dauden deskargatu alizateko 62 megatatik 5 mega baitetara YouTube mobile version da azkena, guk esaten dugu MP3-un nahi dugu latabar, eta orduan orain esaten dugu besterik gabe azteko. Klik egiten dugu, azteko, eta ikusten duzuen bezala berehala bihurtuko du audio fitxategia. Horra hor, MP3 formatoan, eta esaten digu 5 mega direla. Orain deskargatu, edo hemen ere badago beste aukera bat, gero segitu alizateko beste zer batzuk egiten. Kasu honetan, azten gara deskargatzen, eta horra hor, hor ikusten duzu MP3-un, hemen behan, nola deskargatzen ari den gure karpeta edo direktorio batera. Kasu honetan normalian deskargak izeneko direktoriora doa. Horren erraza izan da, hartu dugu bideo batean dagoen audio fitxategia, kasu honetan musika, baina izan daiteke beste audio fitxategi bat, jakina, eta hain zuzen erabiliz Click Converter izeneko zerbitzua deskargatu dugu ikusteko, eta ikusteko zelan egiten den da zein arrasa den. Eskerrik asko zuen arretagatik.